Arratsalde on danori, eta eskerrik asko etortzeagatik. Bai. Gaurko honetan egingo dugun hitzaldia edo izango dugun hitzaldia Iñaki Sagarnaren eskutik izango da Hemingway eta euskaldunak Hemingwayrekin eukiben erlazioa ezagutzeko Idaho. Hau da Hemingwayren bere bizitzako azkenengo parte horretan edo, ezta? Hitzaldia hau dator museoko azkenengo solairuan dekogun erakusketa batekin lotuta. Erakusketa hori martxoan zabaldu zen, erakusketa da Hemingway Euskal Herria, eta bere komisario lanak edo, hemen daukagun Dorta Jimenezek egin bazen, eta sortu zen, orain arte hemengo Euskal Herria Museoko zuzendaria izendan, Felicitas Lorenzo eta Edortan arteko proposamen bat izen zen edo ideia izen zen, ezta? Erakusketa hau, izango da, ikusgai egongo da, urtarrilera arte, datorren 2022ko urtarrilaren amaieran arte. Eta tarte horretara arte, egin doguz, ekintza edo jarduera ezberdinak egin dire osatzeko, erakusketa osatzeko. Izan doguz, bizitak, igande guztizetan, izan doguz liburu aurkezpenak, gaurko honetan hitzaldi badaukagu, esan dugu moduen Idahoko etapa hori ezagutzeko, abenduan egongo da kontaketa edo saio batzuk, Doro Zobaren eskutik, eta bertan izango da itsasoa eta gurea eta itsasoa eta Lehoi Zintzoa kontakizuna kontatuko dire, edo berzioa egingo da. Gero, hortaz aparte, urtarrilean, amaitzeko, urtarrilean egongo da literatura eta ondarea saioa egiten duguna fiesta liburua, baina euskeratutako bertsioa landuko da, bai? Eta aparte, ipuin kontaketa saioa egongo da baita, baina umeei zuzenduta. Lehen esan dutena, abendukoa helduentzako izango da, eta urtarrilekoa familia edo umentzat, bai? Azken baten, ikusten dozuenez, erakusketa dekogu goian, baina hortaz aparte jarduera pilo bat egiten dire, hau dana osatzeko. Gaurkoan, Iñaki Sagarna dekogu, Iñaki Sagarna berak egin eman, parte batetik, Hemingwayen Idahoko San Valley Euskal Komunitateagaz izan eban erlazio hori landu eban. Bera izatez historian graduatua da, gero aparte Boise State Universityn egin eban masterra, historia masterra, bai? Zuk esan dut hartu bat, zuk esan dana, gero irakaskuntza masterra egin dauko baita, eta beste alde batetik, artikulu bat baino gehiago egin dauz, Debako historia aurrea eta lantzen da bezenak, ez? Eta azkenik, edo gaurkorako gehien interesatzen jakuna da, berak, zelan da, The Community Libraryn egin eban azterketa edo lanketa. Han aztertu ebazen, Hemingwayk eta Euskaldunek eukin eben erlazioa, aztertu ebazen, ez dakitzen denpora, bertan egon zinen, bai, eta han egon zen lantzen guzti hori. Orduan, landu eban hori edo aztertu eban guzti hori jakiteko, honena izango da berari entzutea. Gaurkoan, nahi dozunean orduan Iñaki? Lehenik eta behin eskerrik asko Leire, eta museoari eta Leireri eskerrak, eta baita Dorota Jimenezi, aukera hau emategatik gaur zuekin Euskaldunak eta Hemingwayek Idahon izan zuten harremana pixkat aztertzeko, ezta? Hitzaldia lau zati nagusita baranduko da. Hasierako zatia pixkat zergatik, erakusketarekin batera zergatikan dan garrantzitsua oraindikan Hemingway eta Euskaldunen arteko hainbeste ikertu da, hainbeste aipatu da nau pixkat gehiago sakontzea, ezta? Bigarrenikan, pixkat kontestualizatuko dugu zertan da biltzan Euskaldun batzuk Idahoko Idahon galduta zertan da biltzan, eta gero pixkat Wood River Valley edo Sun Valley inguru horietan zenbat Euskaldun zebiltzan esango dugu. Eta bukatzeko ingo dugu Hemingwayek ze harreman izan zituen, ze pertsonekin, ze esperientzia eduki duten emigratzerakoan, eta nola esautu dundian, ezta? Eta, pixkat azteko, hemen dakagu argazkitxo bat, dia Hemingway, Duñabeitia, Juan Duñabeitia, eta Susi Sproul.
Eta, bueno, gero sakonduko dugu zein, bueno, Duina Beitia zertan ari dan, baina tira, honekin hasi gera. Esan bezala, lehenengo partean sartzeko, hemen ikuste dituzuen argazkiak dira, pixkat Hemingwayri buruz ezagutzen dugun irudia, ezta? Hau da, 1959ko argazkiak dira guztiak, eta hemen ikusten dugu goiko argazkiak dira Iruñan, San Fermin soro horietan dabil Hemingway, eta behian dago Txurrianan edo La Konsulan egin zan bere 60 urte ospatu zian zorioneko jaialditxo bat inzioten, ez? Eta hemen ikusten dugu Hemingway bat nahiko zarra, Hemingway bat eraten, Hemingway bat parrandan, ez? Eta irudi horren arabera, irudi hori pintatu digute gehien bat. Baina Hemingway ez da irudi hau bakarrikan. Bueno, eta hemen dakazue, un maravilloso espectáculo, viva España y nunca basta, ez? Eta horrek uste argazki honek eta postal honek, Hemingwayek kanori egiten dion dedikatoria honekin, hori da irudi hori bakarrikan geratu zego. Eta esan bezala, Hemingway askoz ere gehiago da. Hemingway, Hemingway gazte batan, Hemingway fiesta idati zuen Hemingway, iratiko basoa esploratu zuen Hemingway, eta gero ere gauzo garrantzitsua da, Hemingway gerra zibilan etorri zena, eta errepublikaren alde, eta Hemingway antifascista, ezta? Hemen ikusten duzue Roman Carmen eta Jori Ibensekin argazki honetan, eta horrez gain ere, ez da gerra zibilera bakarrikan mugatzen den zerbait. Hemingwayek berak ere izan zituen harremanak kasualitatea ez dakidan, edo kausalitatea dan, baina hemen ikusten dugu Hemingway bat, hemen ikusten ditugu Hotel Burgeteko jauna nagusia, errepresialitatua izan zen, gero ere ikusten dugu Casa Marcelinoko Matias Anozekin hemengo hau dana, eta hori ere ibili izan Red Cometen, eta bukatzeko Quintana, Juanito Quintana, Hemingwayen lagun honena dana, bere anaia Red Cometen ere egon zen sartuta, eta tira, horre ere beste Hemingway badakagu, ezta? Hemingway errepublikarra edo antifascista. Eta gaur ikusiko dugun Hemingway hau da Hemingway idazlea, Idaho bukatu zuen For Junteveltos idazten, Hemingway deportista, tenisean jolastea asko gustatzen zitzaion, eta Kuban jaialaiko jokalarikin, baina baita Idahon ere asko jolaste zuen, eta gero Hemingway pixkat historia edo Hemingway familiarekin joute zanean Idaho piknikak egitera eta imagina hauek ikusiko ditugu. Vale. Baina behin sarrera hau egin da gero, Idaho oso handia da. Eta guk hitz egingo dugu batez ere Butte River Valley edo Sun Valley inguruak. Askotan Sai Valley izaten da, baina Butte River Valley eta hitz egin beharko dugu. Zer da Butte River Valley? Butte River Valley da eskualde bat, eta 4 herri osatzen da. Hor ikusi aldezue Ketchum, hor goian, Sun Valley basikamente da hotela. Hotel bat iten dana, gero hitz egingo dugu pixkat sakonago ze hotel, baina hotela da. Eta gero dakagu Hailey eta Bellevue. Hailey da berago dagoena eta Bellevue bukatzeko. Gaur egun, Sun Valley eta Ketchum da dirua dagoen tokia, eta Hailey eta Bellevue diru gutxio dagoen tokia. Lehenago, Hailey izan herri garrantzitsua eta zonako hiriburua, ezta? Oraindik ere bada, baina tira, Ketchumek nahiko garrantziak kendu dio, baina kokatu gera gero, jarraituko dugu. Ikusten duzuen bezala, tokia espektakularra da. Osea, toki bada, zona bakazional bada, estatu batuetako jende diruduna edo jende asko juten da bertara eskiatzera. Eta zona altura batean dago, eta de repente ikuste dituzu 3-4 toki horiek, eserreren, osea ez dago eserrez, eta de repente daude 3-4 toki hauek. Eta uste dut argazki hauek nahiko esanguratsuak diala, ez da? Eta, pixkat bukatzeko non gauden, Sun Valeyen Hemingwayen figura oso markatua dago. Hau da, Visitor Centerra badaka, turismo bulegoa izango zana, bertan da hemen eskubiko imagina, horraldezu ikusi, bere argazkiak eta horrazko daude, gero, Hemingway bera bertan hiltzen da, eta bere tumba da hori, bertan daude bere arrastoak, eta pasaba da, egunero juten basera,
zenbat gauza ezberdin aurkitzen dituzun bertan. Jendia juten da, igual, jendeak eraten du zerbeza bat, eta beste zerbeza bat uzten du bererekin onduan. Edo beste batzuk, ez dakit zeba, botatzen dute dirua bertara, ez dakit. Bakoitzak bere, ez dakit maniak edo zer dazkan. Eta, gero bukatzeko, hemen dago Hemingway Memorial izena dakana. Hemingway Memorial hori, 70ko hamarkadan dago Trail Creeken, zona baten oso polita dana, paseo bat oso polita dana. Eta bere Idahoko lagunak bere omenez utzi zuten eskultura bat, ez? Eta bertan dago idatzita best of all, he loved the fall. Hau da, gero ikusiko dugun bezala, Jene Van Gilder da pertsona bat Hemingwayri egiten diona Idahora etortzea, baina pertsona hori 1989an aksidente baten ondorio hil egiten da. Eta bere emazteak eskatzen dio Hemingwayri idazteko. Eta unako eulogio bat idazten dio, agur esateko mezu bat, eta hemen daukazuen mezuaren zati bat. Niretzako, gehien gustatzen zaiten Hemingwayk idatzi duan gauzarik politenetakoa da. Hau da, ikusten duzu, hau irakurtzen duzu, eta oso polita da, niretzako behintzat. Eta, hala ere, best of all he loved the fall da bere esaldi ezagunetako bat. Baina, behin hitz egin degula, kokatu degula dana, pixkat, sarrera txiki bat ingo dizuet, Ameriketako mendebaldean euskaldunei buruz, ez? Uste dut Gernika edo zonakoak balin bazerate, harreman izugarria dago, Idaho, Oregon, California, Nevada, harreman izugarria dago. Eta harreman hori dana azten da 19. mendean. 19. mendean, Gold Rush izeneko, hau da, urrearen deia deitzen dana da, eta urrearen deia horretan, historiak, dakigun lehen da bizitako pertsona bat da Pedro Altuve. Pedro Altuve hau da bizkaitar bat, lehen da bizi Argentinara juten dana, gero Argentinatik Txilera, eta Gold Rushak estanda egiten duen momentuan, Txiletikan, bertatikan, juten da Kaliforniara. Eta Hotel Basko izeneko establezimentu bat jartzen du, eta hori da, historiak edo heldu zaigun lehen euskalduna bertara heltzen den, ez da? Gold Rush hori, batez ere, euskaldunak bertara joatea dira, baina dia batez ere Latinoamerikara jundian euskaldunak. Baina, guri interesatzen zizkigun pertsonak, gehien bat, 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran hemendikan, zuzenean Ameriketara joaten dianak dira. Euskaldun horiek Ameriketara joaten dianak, lehen da bizi juten dian normalean gizonak. 15-25 urteko gizonak, eta hemen ikusten duzue pertsona horietako batzuk, ez? Argazki batzuk geratu zaizkigu, eta Joan Akabe da adibide bat, eta juten diare transatlantikotan, ikusten duzue dana beteta juten diala. Baina pertsona horiek batez ere minetara juten dia lehenengo, hau da, juten dia ara, aukeraan bila, eta minetara juten dia gehien bat. Eta minetatikan azten dia pixkanaka sartzen hartzaintzan, ez? Gaur egun galdetzen badezu, gehien bat pentsatzen dugu hartzain izatera juntziala, eta egin batian egia da, baina Budri Berbaliren bertan ere lehenengo arrastoa pertsona euskaldun batena minan da, hartzain bezala. Hori prozesu luze baten ondoren gertatzen da gauza bada, eta esan daiteke, euskaldunak bertara juten dira, azten dira aldutenian lan egiten, eta gertatzen da fenomeno arraro bat, dala euskaldun askori dolaretan pagatu biharrian arditan pagatzen aztean dira. Eta hori gertatzen da nenean, euskaldunak azten dira, beraiek hartzainak izaten, baina ez bakarrikan hartzainak, baizik eta ardiak beraienak dira. Orduan emango da, 1920-1940 tarte horretan, zati bat behintzat euskaldunek beraiek kontrolatuko dute. Eta hortikan sortzen da estereotipo bat euskaldunak hartzainonak bezala. Baina hori ja 1940 inguruan gertatzen den gauza bat. Aurretikan, imigratze danak bezala, gaur egun uste gertatzen nahi egun gauzak diala ere, estereotipatu iten ditugu imigrantiak, eta hemen dazkazue insulto batzuk
dituztenak, ez? Dirty Baskos, Greasers edo Dirty Catholics. Eta bueno, horiek batzuk dira. Horrez gain, ere esan behar dut, astu inzit komentatzea, nola, bueno, lehen ikusi dezu hotel basko hori, eta euskaldun asko hotelak jartzen hasten dira. Hotel horiek ostatuak bezala izena dakate, eta dia hemendikan juten den jendia hartatzeko. Eta ostatu horiek bihurtzen dira basikamente referentziazko zonak, eta nahiko ambiente familiarra sortzen da. Gainera, 1919 eta 1921 tartean, suposatzen, la ley seca izeneko gauza badago, ezta? Eta hori dela eta pilo bat euskaldun, junzian urtebete kartzelara, edo, zuk bertako prentsa irakurtzen badezu, oso normala da ikustea, Jou Zabala kartzelara junda, ez dakizen kartzelara junda. Eta, horrek ere ez du laguntzen estereotipo positiboak sortzen, ez, kartzelara juten jendia. Baina, behin kokatuta zertan dabiltzan euskaldun horiek bertan, pasatuko gera, berriro jungo gera, Sanbali inguruetara. Hemen ikusten dituzu lau argazki, goikoa da Ketxum, eskubikoa da hotela gero egongo dan tokia, bekoa da Heili, eta bukatzekoa da Bellevue. Ikusten dezuen bezala, Heili asko zera handiagoa da edo jende gehiago pasatzen da. Batez ere, 20. mende hasiera horretan. Eta, esan bezala, Ketxum Sanbali area hori da izugarrizko mineral izugarrizko mineral pila badaka inguru horrek, batez ere ore izeneko plata bastante dago, eta horrez gain ere da zona bat ardi asko mugitzen dituna. Eta ardi, irakurrita dakat, ez dagoela tokirikan, bakarrikan existitzen dela Australia, ardi gehien produzitzen dian zona dela. Eta ardi horiek bidaltzeko, jatzen da Ketxumen arte trena. Arrazoi bakarra Ketxumen trena izateko da mineralak daudela eta ardiak daudela. Trenaren inguruan gero ikusiko guzeo badan garrantzitsua. Eta, hemen ja pixka sartuko gera zona horretan, euskaldunak, ez? Hor ikusten duzu, goiko partian, Another Victim jartzen duan hirugarren zatian, A Deadly Avalanche at the Muldon Mines. Eta hor, esaten du, Basks, Mike izeneko euskaldun bat, hil eginda abalantxa baten ostea. Ez dakit kasualitatea da, baina, berare kosinerua zen. Ez dakit. Eta gero, hemen ikusten duzu hor beste berri bat, The Handball Court. Hau da, 1911an gero ikusiko dugu nostatu baten onduan, inzan pelotaleku bat. Así que, euskaldunak astronomiakin eta pilotarekin lotuta. Eta, hemen behian ikusten dezuena da plano batzuk ez dira ondo ikusten, ez da? Ez da oso ondo ikusten. Horri datzita dagoen tokia, zona hau, ikusten da nola dago pilotaleku bat. Eta hori da, seguramente, hemen aipatzen den pilotalekua. Eta gero hemen Rialto Hotel, hemen jarri dut, zetikan Julio Astorkia izeneko pertsona batena da, eta nola ez detan inbeste aipatuko, uste ere ikusteko hotel bat zutela bere izenean. Eta hemen ikusten dugu Heiliko mapa bat, ez? 13-14 establezimentu zauden zona horretan, eta 7 euskaldunenak zian. Osea, 14 taberna restaurante hoteletatikan, erdiak euskaldunenak. Orduan hori ikusten dugu ere, nola euskaldunak sartzen dian restaurazio edo hoteleko gauzetan, ez da? Eta hemen gero Arriaga Sori gaizki dago jarrita, Arriaga Sori 10 izan barko zen, eta gero ikusko dugu garrantzitsua dela. Gero ere gogoratu Intxaustitaz, Intxausti House, aipatuko degulako, eta, Rialto aipatutakoa hor dago, zona horretan. Hemen ere nahiko gauza pasatzen da, hor bizizian txino pilo bat, txino eta japones pilo bat. Baina, Bigarren Mundu Gerran eta ordurako arrasakeria nabarmena pairatzen dute beraiek, eta Amerikako mendebaldetikan asko junitzen dira. Baina, hau gaizki dago hor. Hemen, hemen Doña Kontxi Zorrozua Zabaleta, eta pertsona bat imigratzen duela 1950ko hamarkadan, Gernikarra da bera, ez dakit agian esautzen dezuen horbaitek, edo familia esautzen dezue. Honek daka Demint, taberna bat. Taberna hori, kasualitate, anekdota bezala kontatzen dut, baina Bruce Willisek erositako taberna badaka. Bere senarrak eukizuan, eta
Kontxi gero ere da Gernikako bonbardaketan 13 urte zaskan, eta Gernikako bonbardaketako liburu bat osatu zuen William Smallwoodek entrebistatu egiten du. Eta, bueno, horregatik jarri dut bertan. Vale. Jarraitzen dugu, Hailey ikusi dugu, eta hemen ere Ketxumera igotzen bagera, 3 lautoki daude, Tram, gero ikusiko dugun klub bat da, Rio Club, edo Idaho Club. Idaho Club da lehengo Gloria Batisek dakan ostatu bat, eta gero Rio Club da bere beste ostatu bat. Eta Sleibize onduan, hemen ikusten duzuen onduan, Berriotxotarrek, Gernikarrak beraiek ere, ikusi beste klub bat. Hemen ere, 5 pasei tokitatikan, 3-4 euskaldunak zian. Eta bukatzeko, Belbiun. Belbiu da beren dagon zona, eta bertan ere, anakabe batek badakigu ikizuala ostatu bat, errein zitzaion, 3 urte iraun zitun eta errein zitzaion, ez dakigu nahi terrezuan edo segurako bratzeko edo azidentea izan zen. Baina, bueno, zerbait hor komentatzen dute prentxan, eta gero Hotel Palace, hemen ikusten dezuen zona hori da. Hori ere euskaldun batek eraman zuen. Eta, bueno, ikusita nola euskaldunak presentzia importantia dakatela, batez ere ostatuetan egon zean euskaldunak ezagutzen ditugu, naiz eta hartzain egondako ugari egon diren. Ni 3 hilabetetan, ez dizu denbora ematen iteko gauza sistematikoa, baina interesante izango zen ikustea berzen bat ertzen zauden, bertan egin ziren draft, ejertzito amerikanoak egiten dituen draftetan. Nik gainetik begiratu ditut eta izen asko agertzen dira euskaldunak dianak. Igual, 30 pertsona drafteatzen badituzte Bud River Valleyen, igual 10-8 izen euskaldunak dira. Eta, bueno, behin sarrera txikia egin da gero, joko dugu Hemingway Idahon pixkat hitz egitera beretaz, ez? Noiz heltzen da Ernest Hemingway Idahora? 1989ko irailean. Gabe heltzen da, Martha Gellhornekin. Momentu horretan Hemingway eskonduta dago Paulinekin, baina, pixkat atzera egingo dut. Hotel bat komentatu dagoela, ez? Sun Valeyen hotel bat dagoela. Sun Valeyko hotel hori Averell Harrimanek osatzen du. Zein da Averell Harriman? Averell Harriman da Union Pacific badaukan pertsona. Union Pacific da trenak eta dituen enpresa bat, eta okurritza zaio, ingo duala hotel bat, luxuzko hotel bat, jendeak eskiatzeko. Nola bere trenak eta heltzen dian, okurritza zaio, eta kriston inbertsio egiten du, gainera ez da momentu honena, depresio handieko garaiak dira, baina kriston inbertsio egiten du eta hotel bat egiten du. Eta segertatzen da, hotel horrek sekulako arrakastadakan eguan, baina, ostras, udaberrian ez dago inor. Orduan, ze okurritza zaie? Bertan egiten duten lanak, publizidadian eta egiten duten lanak, Jene Van Gilder, Hemingwayek egiten dion euleloia horrek, eta argazkiak eramaten dituen Arnold Lloyd, gerora bere laguna izango danak, guazen inbitatzera Hemingway. Guazen inbitatzen diogu, momentu horretan nahiko famatua da, idatzi du Afrikako liburua safari buruz eta, okurritza zaie berari inbitatzea, imagen bezala, zabaltzeko ez da. Baina, inbitatzen diote, eta kasualidadez, dela nada, agertzen da iraiak 19ko gabe batien. Eta, heltzen da, ematen dio 206, gerora Glamour House izena hartuko duan habitazioa. Eta, oso sondera ematen da bai Arnoldekin eta bai Genekin. Asko gustatzen zaio zona hori, eta bertan ere koinziditzen du Frederick Spiegelekin. Zein da Frederick Spiegel? Frederick Spiegel da Jonathan Dos Passos eta Hemingwayekin Red Crossen, Gurutze Gorrian ibilizan lehengo mundu gerran, ambulantzia gidari bezala. Eta esaten du, que pequeño es el mundo. Eta gerora Fredericken emaztea dan Clara oso garrantzio izango da bere bizitza, baina momentu horretan, gero separau egiten dira, baina hori beste gauza dira. Eta, esan bezala, eizatu egiten du, batez ere eiza gustatzen zaio zona horretan, gero ere bai fly fishing esaten dan hori alduin, baina hori ezaioen beste gustatzen, eta hori da. Eta gero, behin, eizara juten dianean, Hailing geratzen da egunen baten, eta dago Snack Bar izeneko toki bat, eta bertan sartzen da, eta aurkitzen du Ezra Pound
gero bere radio programa famosoak izango da, baina Ezra Pound idazlea, bere museo bat. Eta enteratzen da, Ezra Pound bertan bizi izan dela. Zetikan jaio zanean, Ezra Pounden aitak, bertan minerian itezuan lana, eta esaten du, joder, todavía más pequeño es el mundo. Eta, beste anekdota txiki bat, ezta? Hori, 1989an, asko gustatzen zaio zona hori, eta Martha Gellhornekin juten da. Egon baseate ikusten goiko esposizioa, Martha Gellhorn uste dut asko aipatzen dela, eta, ni beretaz enamoratuta nago. Uda, Marta neri asko gustatzen zait. Eta Martari ere, nahiko gustatzen zaio zona hori, hemen ikusten dezue, nola ibiltzen dian tenisean, ibiltzen dian, hori. Ez? Outdoor esportean eta tira, horrelako gauzetan. Eta, esan bezala, asko gustatu zaie zona hori eta berriro bueltatzen dira. Kontuan izan behar da, Idahora juten diala batez ere udaberrian. Eta udaberrian da hori, irailetikan, azarora arte. 1989an, iten diote Martari parti bat, de farewell esaten dana, agurrekoa, zetikan Finlandiara juten da. Finlandiarik asetera bizela. Eta, 1940an, txorien eizaz enamoratuta, berriro bueltatzen da. Urte honetan ezautzen du Gary Cooper, eta urte honetan ere eskontzen da Martakin. Gero, 41an berriro bueltatzen da. Eta 41an nola gauza garrantzitsu bezala esan alda, Robert Capa ezaguna, Robert Capa edo Friedrich izena dakan fotografo ezagun hau, juten da Life-entzat itera erreportai bat, eta sekulako argazkiak ikusten dizkigu. Hemen dazkagu bere Geekirekin, hau da Gregorirekin argazki bat, hemengo beste argazki bat, eta Robert Capa bere Idahoko laguneri ez aio ondo erortzen. Ez diote, ez dute ondo kongeniatzen. Eta gauza bat nahiko molestatzen diona Hemingwayri da, boteia bat hartzen duan momentuan, eta eraten duan momentuan, argazki bat ateratzen diola. Beti alduan momentuan, boteia eratera duan momentuan, argazkia. Suposatzen dut Lifeek horrelako argazkiak eskatuko zizkiola. Eta, urte honetan ere, Zanbarira juten dan momentuan, honetan juten da inbiarrian kotxez, Floridatik Idahora, iten du Boisera juten da abioiez, ezta? Eta notizi bat bilatu nuan, non esaten duan Hemingwayek jaten duala Valentzia izeneko toki batean. Valentzia hori, da ostatu bat Boisen dagona, eta bere 1941an irekitako ostatu bada, eta da Benny Sursa eta Tommy Sursanak. Hau da, Euskaldun batzuna da. Baina horrik ikusten dezu ere, Valentzia izena nahita jartzen diote. Ez dute nahi Euskaldunak bezala errepresentatu, beraiek nahi dute Espainiarrak bezala errepresentatu. Momentu horretan, esan behar da ere, imigratzen duan jende asko, katolikoak diala, Frankon aldekoak, eta Ben eta Tommy Sursa hauek sartzen da Independent Order of Spanish Basque Speaking American People. Hau da, orden bat, basikamente Euskal Gobernua dakan delegazioari kontra egiteko. Baina, Ben Sursa gerora, Pitzen Arruza ezaguna, Idahoko historian pixkat ezaguna balin bazeratu, Pitzen Arruza ezagunak usten duanean bere sekretario da Idaho izateari, Ben Sursak berak hartuko du urte pare batez Idahoko sekretaritza. Eta urte honetan ere gertatzen da, badago historia bat, The Shot izena dakana, da historia labur bat, ez da bere historia honenetakoa, baina True Magazinean agertzen da 1990an, eta hitz egiten du izugarrizko tiro bat egin zuela behin. Eta tiro hori gertatu zen antilopeak izatera junzean momentu batean. Antilopeak izatezean Paximero Ibali izeneko tona batean, nahiko iparraldera, eta esaten da, Carmen Urrest, hitz egin dut Andra batekin, berak esaten duala, bere osaba, Martin Urresti izenekoa izan zela gia junzela beraiekin. Martin Urresti hau euskalduna da, bere familia euskalduna da, Gernikakoa uste dut, eta Makeien jaiotakoa da bera. Eta gero, San Balei zona hori, Bigarren Mundu Gerran biakatzen da ejertzituarentzako ospital bat, eta Hemingway okupauta ibiltzen da Bigarren Mundu Gerra garaian, Kuban, gero Frantzian, eta orduan, hurrengo 5-6 urtean, ez da agertuko.
Hala ere, 1956an berriro bueltatzen da. Kasu honetan, hotelera junbarrian, ja ez dago inbitatuta hotelera, eta erabakitzen du McDonald's Cabinsetara jutia. McDonald's Cabins da, simplemente, beste toki bat, eta, ketxumen bertan daude sarreren. Eta, historia ezagun bada hemen, 1956 Aida jora duazela, Hemingway Maryrekin Wyomingen dago. Eta Wyomingen dagola, Mary ume bat espero du. Hala ere, iaia hiliten da. Hau da, medikuak beraiek esaten dio Hemingwayri hilingo dala. Eta, kontatzen dutenez, Hemingwayek berak hartzen du operazioaren gain, eta salbatu egiten dio. Hori da kontatzen dana. Eta, dirudi, egia dala, ezta? Eta, horregatika, Maryk berak beti eskertuko dio. Hala ere, Maryk ezin izango du Maryk euki. Hau dela, arazo hau dela eta. Eta, segertatzen da, Mary ia hil zorian dagola, Hemingwayen semiak heldu iten dian McDonald's Cabins hauetara. Orduan, Tilly Arnold, Hemingwayri inbitatzen dio fotografoaren emazteak, hartatzen ditu bere umiak bertan dauden bitartean, heldu bitartean. Eta hor ikusten dugu zer nolako erlazio potentia daukan Arnold familiarekin. Gero, 1957 urtean berriro bueltatzen da. Baina, kasu honetan, lehenengo aldiz, negua pasatuko du bertan. 1957 bitartean, ipatu behar da, Patrick, hau da, Hemingwayen bigarren semia, eukitzen duela atake psikotiko batzuk eukitzen ditu. Hau da, atake batzuk Kuban, berekin egon behar dala norbait. Hau da, gaba guztiak berekin pasatzen ditu, lasaitu behar diozu, eta horretan laguntzen dio bai, Herrera Sotolongok, Espainiar batek, Brigada Internazionaletan mediku aritu zen Espainiar batek, eta Juan Duñabeitiak. Lehen aipatu dugu, Juan Duñabeitia hau bilbotarra da, Sinbat, bere lagun honetako bat, eta ordainetan, esaten diebe etortzeko esan baleira, pixkat negua pasatzera beraiekin. Eta hemen nahiko grazia egin ziten mentzio badago ez. Ahora tengo tres niños, dos amigos aquí en la cabina. Eta pixkat segitzen du, pixkat esaten, ondo pasatzen dute, baina jobizko momentuak ere egoten dira batzutan, ez? Eta hemen ikusten duzue Juan Duñabeitia, egun batzu, negu hori pasatzen berekin, ez? Argazki horietan. Eta, ez dakidan, Juan Duñabeitia dagolako edo zer, baina prentsak esaten du Hemingway azaldu behar dala Boiseko bolera. Zer da Boiseko bola? 1930 inguruan, hartzaiak zeudenak Boisen, hasi zian iten festa garrantzitsu bat. Gaur egun ere, Euskaldun komunitanterentzat, abenduan iten dan festival hau da urteko afaririk importantiena. Bertan, dantzariak agertzen dira, dantza egiten dute, afaltzen dute, eta dirua biltzen da, lehen nola esaten da, arkume bat saltzen da dirua lortzeko, beraien seguro sozial lantzeko bat iteko, ez da? Hori garaian, orain ja beste gauza batzutarako lortzen da dirua. Eta, prentsak esaten du Dan Bilbao, gero ikusiko dugu zindan Dan Bilbao, juten dela bere bila. Hala ere, ez dago argazkirik, ez dago prentsarikan gero, agertzen darikan, beraz, segurazki esan jun. Baina, hor egon zen erdi juteko, erdi ez juteko. Hor ikusten dugu, nahiko ondo eramaten dela Euskaldunekin, ez da? Eta, gero egoten da, 10 urte ez dela agertzen. 10 urte, arrazoi ezberdinak diala eta ez da inoiz juten, Kuban geratzen da denbora asko, Venezia, Italiatikan ere hor ibiltzen da, eta bueltatzen da 10 urte egon da gero, ez da? Osea, egon gabe egon da gero. Eta, etortzen da Hayes House honetara. Hain gustora egoten da, geratzea erabakitzen duela. Eta, geratzen da Witcher House horretan. Eta hain gustora dago, eta Kuban alako arazoak hasten dira, errevoluzioarekin medio ez dakizer, etxe bat behar du, bere gauzentzako. Eta badaude plano batzuk JFK Libraryn, hau da, bere artxiboa dagoen tokian daude plano batzuk, etxe bat konstruitu, bertanetan egon zen pentsatzen, etxe bat itia. Baina, arrazoi ezberdinak diala eta bukatzen du Topping House erosten, hau da, hemen eskubian ikusten duzuen etxe politori, izugarria da. Osea, benetan, bista batzuk dazka oso politak dianak.
Eta $50,000 erosten du. Toppingsak dira, bueno, nahiko celebrityak Hollywooden, bueno, baina tira, etxe hori erosten dira, ezta? Eta, bueno, dago historia bat kontatu ziala Tom Goikoetxeak. Tom Goikoetxea da pertsona bat bertan jaio zana, eta Hayes House honen onduan bizi izan. Berak eukiko zituen 6, 7, 8 urte garai horretan, eta gogoratzen da nola behin bota zizkioten elurbolak, negua zanean. Eta elurbola batek buru guztien jozion, eta, parrein zuen, eta elurbola bat bota zien bueltan, ez? Anekdota txiki bat, nola nahiko imagen ona dauka beraietaz Tom honek. Eta, hemen dazkazue argazki batzuk, benetan biztak zoragarriak dira. South Buzak hor daude eta mendi lerro hori. Eta, garrantzitsuena esango etorain, Idaho eta Euskaldunak. Ezta? Kontuan euki behar dugu, Idahora heltzen den momentuan, 1989 Espainiako Gerra Zibila bukatu berri dela. Martak esaten du, arrazoi bat Hemingway eta maite mintzeko dala, benetan errepublikataz enamoratu zalako Hemingway bera. Eta nola gustatu zitzaion hainbeste. Eta esan alda, errepublika, Gerra Zibil horretan ere, Hemingwayek Euskaldunak nahiko idealizatzen ditula, ez? Nola da, The Tree of Guernica George Estiren liburua irakurtzen du, Martak berak ere hor dazka saiatzen da Euskal aurrak juten dianak exiliora estatu batuetara ekartzen, eta tira, hor dazkabe, nahiko gora bera. Eta dago dokumental bat, 1986koa Hemingway in the Autumn, eta bertan Bud Pardy eta Clara Spiegelek, bere bilagun maitenetako batzuk, esaten dute, olako he really loved Basque people, berak benetan maite zituen Euskaldunak, eta antzeko gauzak esatitu duzte. Eta gero ere beste gauzat esaten du. Paisaiak Euskal Herriari, bai Espainia, baina baita Euskal Herriari gogorazten diela batzutan. Batez ere berde dagonean. Eta hemen sartuko geraia, jendia. Pia Unamuno da Pia Arriaga ere bai. Bere Pia Unamuno da pertsona bat, bere bizitzan nahiko gogorra dela uste dut. Bere aita eta bere arrebasarrenak lehen da bizi 1907an emigratu egiten dute. Piak bere bianai eta amakin 1911 tartean juten da Lekitxotikan Jailira. Jailira juten da, baina eskontzen da Eusebio Arriaga batekin, hortikan dator Pia Arriaga. Eta eskonduta gero, Jailin esartzen dute, lehen esan duten pelota leku hori, hori hartzen dute bere gain. Eusebio 1922an hiliten da, eta eskontzen da Sara izeneko pertsona batekin. Orduan Pia Sara hartzen du bere izena, eta ume bat eukitzen dute. Juten dira elkora, baina bere gizonari jolaztea gustatzen zaio eta arruinatu egiten da. Arruinatuta gero hiliten da, eta berriro bueltatzen da umezurtz, eta 4 umerekin esan bale ingurutara. 4 ume ditula, ezautzen du Hemingway. Hemingway oso laguna egiten da bertako apaizatikan, Father Daugorti. Eta, Euskaldunak oso katolikoak dira, eta bertako apaisak ondo ezagutzen ditu. Eta behin galdetzen dio toki bat jateko. Eta, apaisak esaten dio, badakit zeinari deitu, eta Piari deitzen dio. Eta bertara bere etxera juten dira, eta nahiko harreman sendo bat osatzen dute. Hemen da kasue Pilar Arriaga ere, hemen Pilarrek ere 1989an ezautzen du, kasualitatez, Pilarren arrebasarrena Paulin deitzen dana, da Hemingwayen zerbitzaria 206 habitazioa eramaten duana. Orduan, behin hotelian daudela, Pilar eta bere arreba, Hemingway bajatzen dagoela esaten dio, presentatzen dio Pilar. Eta honek erantzuten omen dio, Pilar, alaba bat izan ez gero, izen hori jarriko nion. Gorda kasu ez, Forjunte Beltolson erabiltzen duan Pilar. Eta beste Eusebio Arriaga da Pian semea, eta Eusebio Arriaga da nahiko lagun,
afaltzen eta daudela, bere amakin eta inbitatzen dio berekin eizatzera. Eta hori gogoratzen du Eusebiok. Eta kontatzen du, daukatela nota txiki bat, hemen jartzen duena esaten duena, ez? To Sebi and his mother from the grateful guest, Ernest Hemingway. Sebi Arriagau da pertsona bat, esautzen du nahiko gaztea da, 20 urtekin, eta 20 urtekin ere bilakatzen da lehenengo eski instruktorea ez dana austriakoa. Hau da, hotela jartzen duten momentuan austriakoa kontratatzen dituzte, baina lehen austriakoa bertan entrenatzen dana euskalduna da, Sebi Arriaga. Gero Sebi Arriagau instruktore dalako eta juten da armadan enrolatzen da, eta B15 eta B29 dirigitzen ditu. B29 da bomba atomikoa botatzen duan enolagai modelo horiek. Eta gero ere bai, garrantzitsua da Sebi, zetik Sebik hartzen du parte ezberdinetan, pelikula ezberdinetan, Claudette Colbetten Met Him in Paris, Jimmy Stewarten Mortal Storm, eta Sun Valley Serenade. Sonia Haney eta John Payneekin parte hartzen dutela. Osea, Hollywoodeko garaiko bertan grabatzen dian filme guztietan hartzen dute parte. Eta gainera, hemen ikusten duzuen bezala, Sebi da bukaeran dagona, eski instruktorea bilakatzen da Ingrid Bergman, Norma Shearer eta beste ezberdinena. Eta Martina Rush da beste eski instruktore bat, Nevadan jaiotako bere ama eta aita eusko frantsesak dira, eta Martina Rush hau eskontzen da, Norma Shearer ez dakit ezagutzen dezuen, Norma Shearer, Maria Antoneta, 1920, garai horietan da nahiko ezaguna da bera, batez ere film isilian eta Aidajora juten da separatzera. Aidajon lege batzuk omen daude separatzea arraso dana. Eta juten da separatzera, eta bere eski instruktoreakin harreman bat sortzen da, eta eskondu egiten da. Martina Ruiz hau ere gero marinan sartzen da, ezta? Beste harreman estu badakana da Epi eta David Intxausti. Epi Ibarrangelukoa ezbarkatu. David da Ibarrangelukoa eta Epi Busturiakoa da. Baina Epik lan egitezuan Ibarrangeluko denda batian erropak eta egite zituen. David hau juten da estatu batuetara 1920 inguruan, eta bueltatzen da 1925an herrira. Eta Epina juten da eta lortzen du berekin eskontzia. Orduan, David berriro juten da bueltan, eta Epi geratzen da bakarrikan ume bat daukala itxoiten. Eta umea eukita gero urte betera, juten da New Yorkera arte umearekin inglesez jakin gabe, gurutzatzen du trenez guztia inglesez jakin gabe, urte bateko umeakin, eta heltzen da San Baleira. Eta bertan, lan bezala, David eta Epik jartzen dute Jen Bar izeneko taberna txiki bat. Jen Bar horretan, bastante aldiz juten da, 40 hamarkadan eta juten da noizean behin, Jen Bar hori da, hemen ikusten duzue, hau dago orain, bere tabernaren tokian, eta plaka bat jarri diote bere etxia nahiko ezaguna dalako zonan. Eta taberna bat eukitziaz gain, jartzen dute ostatu bat. Eta Epi omen da oso ona kozinatzen. Oraintxe bertan, euskal taberna onena edo garestiena dagona boizen, Epi deitzen da. Zeba, bere seme alabek hartuta dakatelako. Eta, nagona esaten, hori, jemi. Epik berak, esaten da, nola da hau, Kentucky Chicken esautzen dezue? Behin esaten da Gary Cooper, Hemingway eta Kentucky Colonel Sanders hori jaten zeudela, eta historia ezberdinak irakurri ditu jendeak esaten duela, Colonel Sanders esaten dio, I have only tasted one chicken better than this, mine. Eta horrekin jolazte zuten ondo kozinatzen omen zuen. Eta, David hiltzera 1919 hiltzen da, eta bere alabak esan ziten oso eskertuta dagoela Hemingwayri, bere hiltzen aizala bizita egin ziolako, eta bere hil oera edo doluminak ematera junzalako. Eta ja bukatzeko Davidekin, nahiko bere zona nahiko konkurritua zen, eta esaten da behin Gary Cooper junzala bere tabernara,
Eta itxita zagoela esan zion, eta bidalizion jakin gabe zein zan, bueno. Gero, beste pertsona bat nahiko garrantzitsua bihurtzen dela, eta esaten da Hemingwayen favorite tokia zala, da Gloria Batizena. Gloria Batiz da Delmerren Aidajon jaiotzen da, bere gurasoak euskaldunak dira, berak euskeraz perfecto egiten zuen, perfecto, hau da, euskeraz eta inglesesekin, eta badirudi oso kozinera ona zala. 1957an jartzen dute boarding house bat, hau da, ostatu bat, eta gero irekitzen dute Club Rio, 10 urte eukiko dutena. Eta Club Rio hori da, hori izan deten bezala, Hemingwayri gehien gustatzen zion tokia jateko. Eramaten omen zion, berak hil zituen faisanak, eta eskatezion modu batera preparatzeko, eta faisen horrek preparatzen omen zizkion. Eta hemen ikusten duzuen bezala, hemen jartzen du ez du zehazten ze tokidan, segurazki, Bambiren, hau da, Hemingwayen semezarrenan urte batzuk eta beste, bertan egingo zituzten. Gloria Batiz hau, hor ikusten duzuen toki hau daka. Hori da bere taberna. Behin 1951an usten duania lan egiteari, nahiko naskatuta dagolako restaurazioaz, bukatzen duiten lana noizian behin San Balintzako. San Baliek daka toki fantastiko hau, dala hoteletikan 2 kilometrora dagoen tokira, eta bertan party pribatuak edo jai pribatuak egiten dira. Eta Gloria Batizan bertako kozinera noizian behin. Eta, esan behar dut, jende asko gogoratzen dela oraindikan Gloria Batizen janariakin. Noizian behinotan beti juten nintzanean tokiko jendeakin baitz egiten edo, beti, you know that Gloria Batiz, eta pena ezin izan horiek daztatzea, ezta. Eta bukatzeko emakume hauek esan daiteke diala euskal komunitatearen ardatza, zona horretan. Zeba, 1959an hasita, urtero, Elizari oso lotuta, iten da Basque Dinner bat, edo danak batera juntatzen dira zonakoak. Eta emakume hauek hasten dira afari horiek egiten. Eta, perfecto. Hemen jarraituko de Ketxumeko klub batean, Leon Bilbao da bera herrigoitikoa da, eta Paul Sugasa da Mañariako bi pertsona. Bi pertsona hauek hartzai bezala juten dira lehen da bizi, eta bukatzen debe 1940an aposte bat irabazten diobe Kristiniana edo klub potente bat daukan bateri. $10,000 apostatzen dituzte, barbaridade bat garairako. Irabaziten dute, eta horri esker klub bat irekitzen dute, Tramizenekoa. Paul Sugasak esaten du bere angela zala. Zaitik, bere esker hasizian bertara juten eta. Gogoratu behar da, Aidajon teorian jokua eragotzita dago, baina 1950 arte, pixkat azpitikan jolastezan asko zona hauetan. Eta Dan Bilbao da Leonen anaia. Dan Bilbao hau da Boizen eukiko du taberna oso ezagun bat izango dana, eta gero irekiko dune badan Stockman. Gero kasino, oraindikan badabilen kasino bat da. Eta Dan Bilbao hau bere oso laguna da. Eta behin hemen ikusten duzue karta batian nola jartzen duan, ez? I know some Basque gamblers that have promised to spend night with Inelko. Pintore bateri bizitatzera duan momentuan, elkon geratzen da beraiekin, eta bertan iten dulo. Eta, bestela lehen ikusi dezu ere, nola Dan Bilbao izango zen pertsona eramango ziona bolera, eta horrelako gauzak. Eta ja bukatzeko, laizter bukatzen nago, baina hemen daukagu eixa lagunak dazka. Sabino Uberuaga, da Uberuaga familia ezagunaren, Uberuaga familia oso handia da, gernikarrak dira beraiek, eta Sabino da Boizen jaiotako bat, juten dela Ketxumera Mountain Billeko manager bezala. Berak sakan, nola da, Snow Cap Caterpillar bat, hau da, eta horretan juten omen zian eizatzera. Jogu iketxea da Ketxumeko garbitzaia, eta bere semeak eta esaten debenez, bereekin ere jutezan askotan eizatzera. Eta bukatzeko Andres Bengoa ere Sanbaliko gida bat zan, hori da. Eta dago Andres Bengoari buruz, bere semearen autobiografia bat idatzi zuen Jose Mari Iturralde, hau da, Jose Mari Iturralde da beste pertsona bat Hemingway ere asko gustatzen zaiona, hau da, berak eta berak idatzi du edo traduzitu ditu Hemingwayen zerbait, ez da, edo horta? Hori da. Eta, Vida del Autentiko Andi Bengoa daka idatzita, eta bertan ere aipatzen ditu pare bat gauza horrenak. Eta
Idaho ere bukatzen dute Eibarko eskopeta batzuk. Eibar, Gernika, armen kontuekin nahiko tradizioa duten zonak dira, eta Arrizabalaga bat eta Sarrasketa bat erosten ditu. Eta hor ikusten dituzue, hemen dauden arma hauek Arrizabalagak dira. Gama altako eskopetak, eta oraindik dago bat partiren pikaboda zona txiki bat, eta juten basera Idaho bertan, erakusgarri dago Sarrasketa hori. Inoiz ez zitzaion gustatu bat partiri arma hori. Eta gero ere, bat pardi horrek donatu zuan, ez dakit nola, oraindik sakan bota hau. Bota asko gustatzen zitzaien, ez dakit Amerikarreri asko gustatzen zaie bota, eta Gary Cooperre berak ere, eta Hemingwayek berak ere asko erabiltzen zuten. Eta bota hori ikusgarri dago museoan ere. Eta gero beste pertsona bat, Joe Laragan hau da, ni Idaho negola, andra batekin bizi nintzen, eta kasualidadez hau da lehenengo bilatu nuan nota, komentatu nion aberrea esautu zuen Joe Laragan, eta esan zian, nire aita da. Eta nik esan nuen, wow. Eta nota oneri buruz galdetzen dira, eta esan zian, garajean daukat. Joe Laragan hau da euskeraz eta inglesez bakarrik dakin beste pertsona bat, bere gurasoak dira, bere aita eta dira Gernikarra da, Herrigoitikoa dira, eta bertan jaiotzen den beste pertsona bada, ezta? Ketxumera jatzen da erosten du oil negozio bat, hau da gasolina negozio bat, Bigarren Mundu Gerra bukatuta gero ematen dio bentiruakin, eta komunidadeko pertsona garrantzitsua bilakatzen da. Hemingway izautzen du Witcherren etxean dagoen bitartean Witchertarrekin oso laguna dalako, eta bere kliente bilakatzen da. Eta behin kontatzen du historia txiki bat nola eman zion nota hau, ez? Behin juntzan bere etxeraren botatzera gasolina, eta esaten du nola Hemingway bera ateratzen den laguntzera, ez? Eta lehenengo aldiz gertatzen zaiola hori. Eta bere hori indagero, jatzen zaio nota hau bere boxera. Eta, bukatzeko, Topping House ikusi dezuen etxe politori, esan daiteke, zerbitzariak bertakoak euskaldunak izan ziala guztiak. Hau da, jardinerua, Ben Iturri, Iruñarra da, 1950 urtean emigratzen duen pertsona bat, eta hemen dago entrevista bat, non aipatzen duan nola bere izan zen jardinerua, eta lokalak ere esan da dakabe, bera nola bizi izan hor dago etxea dosatu bat eta hortan bizi izan, eta kontatzen du nola behin bilatu zuen ontz bat, erdi hiltzorian Hemingwayek, hemen daukazuen ontzori, eta zaindu zuan, eta gero askatu egiten du, hemen Forrest McMullanekin dago bera. Eta gero ere daude bi andra, izango dianak zerbitzariak bere etxean, bata Laudelina da, Laudelina kontra hartzen du Narciso bere gizonan abizena hartzen du, eta Laudelina da 13 urtekin etortzen da Gernikara bizitzera, 50 hamarkadan Narciso ezagutzen du, zeina 51an juten da hartzai bezala, eta gero bueltatzen danean Laudelinekin eskontzen dira, berriro juten dira San Baleira, eta Laudelina hasten da lanean Hemingwayentzat. Eta Laudelinak ezekin ondo inglesez. Eta umea eukitz erditzen izan momentuan, Merik, hau da Hemingwayen emazteak, egiten du tradukore bezala, ezta? Eta azkenengo pertsona eta hitz egingo duguna da Maria Ugalde. Maria Ugalde da Andres Bengoarekin eskonduta egoten den pertsona bat, ematen du ez diala oso ondera ematen, eta Andres Bengoa eta erdi separatu iten da, desertzioa esaten du Andres Bengoak eta separatu iten dira, eta Maria Ugalde eskonduko da gero Pete Ugalderekin, hortikan Maria Gartzez da bere izatez. Maria Ugalde bere ere izango da Hemingwayentzat ingo du lana, Hemingway tarrentzat egingo du lana, eta gero Meri Iruñera bueltatzen danean, Meri bueltatzen danean Espainiara 1967an badakigu berekin elkartzen dela. Hemen segolako momentu horretan. Eta, bukatzeko ja Hemingway hiltzen den momentuan, dago bere anaiak, The Basque Ship Herder batetaz hitz egiten du, hemen daukazuen gauza jartzen du, esaten du, debajo del cuerpo de Hemingway hay un hartzai badagoela, ezta? Eta, hartzai hori ez dut inoiz ikusi, egon saiatzen, eta okurritzen ziten gauza bakarra da, Marilu goikotxea bat dago justo frentian 40 metrora, goikotxea tarren alaba bat da urte batekin hiltzen dana,
hori izan daiteke. Bera nahiare ez dut uste munduko listuena zanikan, eta bueno, agian horrekin nizuen. Bale. Eta bukatzeko, behin bera hilda gero, Sabino Uberuaga hori hitz egin duguna, Montaibileko managerra sanak, Marik eskatzen dio deiak hartzeko. Sartzen dian dei guztiak. Jo Goiketxeak kontatzen du bere semetako batek nola garbitu zuan, Hemingway suizidatzen da doble barrel izeneko esto batekin, nahiko desagradable izango dan gauza bada, eta kontatzen dutana garbitu zuala berak. Eta Pilar Arriaga eskontzen da Jerriz batekin, eta kontatzen du ere nola Hemingwayen gorputza zegoen bitartean, nola bota behar izan zituen periodista danak bertatikan, ezta? Eta bukatzeko, hemen ikusten dezuen imagen hauetan, bi akolitoiek, bi monari hoiek koiko txatarrak dira, Cliff eta David. David ez, David Sarra da. Cliff eta bera naia. Erortzen dena da Cliff da. Eta, kontatzen debenez, pentsatu 40-45 gradu ingo zitula, eta aurreko egunean egon zian, kanpinean gutxi eranda, gutxi janda, normala, ez da? Eta hori da dana. Hemen nahi bat zue galderarekin, edo agian izen gehiagi izan dira, ez dakit hori da dana.